Hombre, etorri gara, lehenengo eta behin, gure selekzioa ikusten, eta gero gauza garrantzitsua bai. Gaur ez da edozeingo partidua. Gatoz bai salatzen genozidioa. Hori da, niretzako da, ez genozidio bakari da, exterminioa totala, Palestina aske, Euskal Herria aske. Eta genozidioa stop. Eta gero bai, ofizialistasuna. Euskal selekzioaren partidu izatea bera, guretzako plazer handitze da, ez dugu egiten suertie sarriken ikusali izateko, eta ganera gaurko egun edekon mezu politiko eta larrikatzaile hori azpimarratzeko eta gube horren parte izateko goguaz. Herri libreak, horrek dira gure bai palestinentzako, bai guretzat, ez da? Eskubidea gutxienez, edo izatea, ez da? Zer gura dugun.